Arrazkenan hori, eta Gatikeko udaleko uztaileko ezoiko osoko bilkuragaz hasiko gara. Eguneko aztergaien artean, lehenengoko punto modure dekogu, 2019ko ekainaren 15ko akta onartzea hala badagokio. Zeu zer esateko honen inguruen? Bai, izenak ondo imintzeko. Bai, agozureko ze nik egeo gara. Baina, bueno, sin más. Ez dago, amaia, neka izoan, bigarren abizena, lehenengo ipineo eta lehenengo abigarren. Ni nire dakizu, uste dut ondo egongo da. Bai, erratu naz hemen. Azkenengo... Bai, hemen dago, amaia agertzen danien. Hementxe. Bai, abizena... Otazu asantzet. Irritan agertzen daula. Bai. Uste dut nirea, beste batzune uste dut. Bai. Aldatu go gainera, goizan aldatu gozen, nik hartu nahi. Bai, birritan dago txartu jarri. Otazu asantzela. Ez ari asantzela. Bai, ordena zuzenketa... Zuzenduko dut, bai? Bale, zuzenketa horregaz... Hombre, Mikel! Bravo, nabre. Zelan zauz? Mejor remoto que en bici, es Landari. Ondo etorri, aktagaz gauzu minok. Ondoz. Zupako zuzeu zer, toketako akta ningetuen? Ba, zuzenketa horregaz orduan, onartu. Eta geratzen da, eta hurrengoko puntura geratzen dara. Gaineko jasuz pasatzen gara. Udal talde politikoen eta euren bozeramaileen kontu emotea. Honetan idazkariak jaso dozuz ezta? Bai, hiru taldeen idazkiak, eta bozeramaileak bildutik Amaia, Gatikako talde independentetik bozeramailea Mikel, eta honitze... Duda bat, honegaz ja, orduan Gatikako udaleko talde politikoak eratuta daude ofizialki. Bai. Horrek ziurtatzen. Kontu ematea da. Orduan horrekin lotuta guk beharko dugu agiri bat, gero kontu korronte zenbakiak eta horiek kudeatzen azteko, eta ogasunaren behar dugu gure identifikazio. Bale, idazkaitza ziurtagiria osoko bildutuaren, ez? Nola puntu eman den, ez berdin, ez berdin. Guk egin da, Ogasunaren bueno, hainbat buelta. Ogasuna da Hacienda, ez da? Ni Haciendara joetzen lehenengoko, bai Haciendara joateko papel batzuk berkosuz. Bai, 036 edo bai bada. Bai, gero gehiena berkosuzan, eta gero horrek aspapelakaz guzoaz gero bat. Aurrera joango gara, hirugarren puntu bezala, udalbatzaren bilkuren aldikotasuna. Puntu honetan, proposamena da, orain arte bezala jarraitzea, izaera orokor modure, pleno bat hilero, eta gairik ez balego, legeak esatzen dagoen moduan, inoz ez genuke itziko, 3 hilabete baino gehiago, pleno bat egin behar. Eta egitea izango zen, hile bakotzeko, azkenengoko, eguaztenean, arratzaldeko 8. Hori da, proposamena. Bai, bildu bai? Bai. GTI? Bueno, horrela, gatuta geratuko. Osea, izaera orokor moduan, hilero azkenengo eguaztenean, ez? Bai, hori da, hilabete bakotzeko. 8etan. Azkeneko eguaztenean 8etan, bai. Eta gauzak... Gau. Bai, ez hori komentatu beti bezala, ez? Plenoak. Beti. Bai. Egiten dugu, egi da bere bai, inoz, arazoen bat egon bada, aurreratu izan dugu internetara, edo sortziketetara atzeratu hori flexibiak gara. Atletin bat, Sortzeetan jertzen publikoa ohituta dagoenez plenoak ikusten etortera, ordu horretan jarraitzea proposatzen zen, jendeak aukiteko aukera etorteko, baina... Bueno, danon esku dago, Ez. Zugun duen.
Bueno, orduan, hauek diez oiko pleno ordinarioa de. Bai, eta soizkoak dagokionean. Aurretik handia zehaztuta dagoenean egutegian noiz izango diren eta hori. Eta orduan, 8etan hile bakoitzeko azkeniko guaztenetan. Eta hilabete horretan konkretuki plenoa egongo ez balitz, beti ere respetatuko da 3 hilabetean behintzat pleno bat pleno ordinario bat Bale. Ezoizkoen inguruan ere aipamen bat egin behar da? Bueno, ezoizkoak dagokionean, ez? Gula bat oso baipemen egin. Dagokionean ezoizko bilkurak ere deituko dira, hori kasuan kasu ikusiko dugu, askotan igual epe baten arrazoiatik egin behar da ezoizko bat, edo bai urgente bat urten dalako, edo Urrengoko puntua, informazio batzorde iraunkorrak eta ez iraunkorrak sortu eta osatzea. Informazio batzorde iraunkor moduan proposatzen dira 5 sortzea. Lehenengokoa izango litzateke ogasuna, enplegua, hezkuntza eta kultura. Bigarrena, ingurugiroa, kirola eta turismoa. Hirugarrena, obrak eta zerbitzuak eta nekazaritza. Laugarrena, hirigintza, gazteria eta euskara. Eta 5garrena, gizarte zerbitzuak, osasuna eta berdintasuna. Lehenengo onartu eta gero apuntatu dugu. Edo osamena bozkatu eta gero berri behitatu. Iraunkor moduan, honek 5 egitea proposatzen da. Bozkatuko dugu edo... Nik komentari nadosak aldala. Ez, berak egon gehizu itxan. Berak. Guk hemen bizarantz dauzkagu. Karo, batzorde hauen izaera edo aurrekoetan badakigu itziak izan direla eta horrela jarraitzeko asmoa badagoela. Eta ia hori horrela izateko zindan arrazoiak ineko nuke ze aukera dago batzorde irekiak egiteko, ez dago araurik horren kontra doanik, beraz, ia zindan arrazoia edo honen proposamenaren arrazoia. Orduan, itziak izan behar badute, arrazoi bat tarteko, goizetan egiteko ez legoke inolako problemari. Baina, irekiak izateko aukera baldin badago, orduan batzordeak goizez baino, arratzaldez, herritarrek ere parte hartu ahal izateko. Hori da. Bale. Itziak zergaitik ez diren, duela 4 urte ere bai komentatu genuen, eta guk ez geneukan inolako arazorik irekiak izan daitezan, baina bai egia da, idazkariak argudiatu zuen, lege bat aipatuz, batzordeen izaera itxia dela eta ez irekia. Eta horregaitik itxiak egitea erabaki genuen momentu horretan, eta oraingokoan baita ere, beti ere asmoarekin inor gonbidatzeko eta bar, aukera izango genuela beti interesdunen bat edo badago tart. Orduan, nik galdera berriro ere larazten diote idazkariari izaera honen inguruan, itxiak zabalak izan daitezken, ala ez. Euskadiko legeak esaten du irekiak izan daitezka. Eta noiz... 2016an onartu izan da legea. Horregatik... Eskerrik asko komentatzagatik, momentu ez. Orduan, nik dakidanagatik hau plenoan bozkatu da, eta lehiengoaz onartzen baldin bada batzordeak irekiak izatea, horrek albidetzen du horretarako, baina plenoaren erabakia dut izan. Noski. Orduan, gu proposatzen dugu aldela, eta nolako kontrako bozkarik ez badut, ia hori bozkatu da, oingo plenoan. Ia batzordeen izaera aldatu da, badez. Nik uste dut guk ez daukagula inolako problemarik zabalak egiteko, baina bai gustatuko litzaidake aldez aurretik nola antolatuko ditugun tratatzea zuokaz. Bai, ez dakite... Nola modu edo... Bai, ez dakit nola kudeatzen diren batzordirik. Jakin izan banu hau aldez aurretik, hitz egin datorreko zenbaitatzen zen asmoa, hau kudeatzeko, horregaitik. Kontrako ere albidetzen dut legeak, ez du zertan egiak izan behar, itziak izan daitezke, inolako arrazoirik gara izan. Ez da arrazoi fundamentalik edo behar, betiko hori proposatzen du gutxienez, eta
Zelako izaera dauka batzorde ireki bat, plenoetan bezala publikoa dago, parte hartu aldu publikoak? Azkenean, puntuen diktamena erabaki baino, erabilen da. Azken finean ez dugu jasotzen. Plenetan ere ez dira jaso behar herrikideen interbentzioena. Hori ez dut galdetu dutxut, batzordatan, plenoatan bezala badan publikoaren parte hartzea. Ez. Eta zelakoa da orduan? Gai konkretu bat bada eta interesdun bat badago hori, hemen egon direz, elkarteko kideak eta guzti, nahiz eta itxiak izan egon direz. Gonbidatuak jendeak egon direz, eta egon da, eskolako batzordea adibidez egon da, eskolako parteidekin eta guztiretan. Baina, euren parte hartzeak ez dira jaso. Bai, ez jakituko zen. Azken finean informa... Berta bat izan di informazio, jente herritarrak egitorri ikusi, ez da, justo, gaia... Ez, konkretua badago, interesatua badator, igual beste ikuspegi bateko, teknikarien... Baina interesatua zinden, nok hartzen dugu erabaki hori. Azkenean mundu guztia da. Segurot interesantea dela parte hartzea. Aukera badokagu interesatuak deitu barik esatea, zabala da eta nahi daudenak etorra daiteke, jakin da, zein izango da parte hartzea. Orduan egin bat da plenoak, bezala, deialdia zabala egin, gai ordenagaz eta guzti hori. Bai. Bale, boskatuko du. Arazo izango da, jende asko dator eta batzuk edo nahi dut emaz ez dago. Ez gau gorein izan ezin izan dugu gukun. Normalean, olako batzorden izan eta olako bigarren plenoan agintzen da nolabait, eta oso zaila gero izaten da funtzionamendu aldatzea. 2015an eratutako udaletan ez zegoen biderik honetarako, baina oingoan bai. Baina guk egia da ez dakite, baina hau ez dugu jakin orantxe arte gure idazkariak ez duzku komenta berez, eta igual, ez dut ez gaudela arazoi, baina komenta dugu apur bat funtzionamenduaren arabera ez apur bat ikusi horretan ez dinote. Hori etor da periodikutan eta hori, lehi dut eta domekan bakarrik lehi dut, ziur periodikutan. Guk baino gehiago seguramente. Hau ez, azken finean da, Euskadiko legea beti egon da, eztabaida filtro batzuk pasatu ditu, elekantzak pasatu ditu, eta artean hau zen. Reglamento organikoak esaten du eskirela publikoak, hori egin. 2015 eta argitargarri hau zen. Funcionamiento lo que sea, listo. Baina, udalegeak esaten ditu. Ba, proposatzen dugu informazio batzordeak irekiak izatea. Bai? Ados, ano? Bai. Danak izango dira irekiak, beti? Bai. Ez zuk esan bat dozku, egin alba duguna da ez, edo adazurik bat dago. Guk ez dakigu zema jente etorko dan, edo non etorko dan, baina, herritarrok asmoa hori izan duzko da, izelik, bai, badire hori izan du, eta jente hori begiratu, guk orain onartzen dugu irekiak izatea, baina begiratu mesedez, zeintzuk gauzak bete behar dugu zen, bale? Datu babesaren inguruan, eta bat. Si galdera guk egiten du. Nik galdetu dut, aberi iraunkorrak beti edozein kasutan. Hemen naipatu da, kasu konkretu batzuetan irekiak egitea. Beti izan. Beti, proposatu da. Gure ustez, hemen iraunkor guztiak, eta ez iraunkor hori, zabalak izan behar dituzte. Legeak hori argitzen badu, guztiak zabalak. Hori da proposatzen duguna. Informaziorako edo gai konkretuan bat, jende etorletik informazio, zer, no? Arrazoa daukate, horregatik da komenigarria egian, gai oso sensibilidad badire datu gauazerako, plenoetan ere gertatzen da. Bosketa sekretuak izan daitezke. Eta horren, bai irekia izan daiteke, baina igual ezin daiteke irekia izan, kontu zen. Bai, horregatik gaiak, bai, irekia izan, baina ber nola tratatzen diren hemen gaiak, edo agian puntu batzuk ezin dire irekiak izan. Mesedez, begiratu, bale? Bai? Legeak inela onartuko, baina printzipioz irekiak izateko arazorik ez.
Bale? Iraunkorrekin, iraunkorrak irekiak izango dira. 5 puntu honetan sailkatu nahi ditugu. Bai? Noiz pleno arrun bakoitza, baino 15 egun lehenago. Orain arte egin dugun bezala. Proposamena zan goiz ez egitea, baina baliteke planteamendu orain aldatzea irekiak izan da? Posible bada arrastietara, herritarrek arrastiak izaten dituzte libreago goizez baino. Gaur egun daratariko dago, Bueno. Batzuk arratzaldez egiten dute. Hemen hasten garenean sortzietan apaetan dugu amakak, jentea beruekin ez da... Neguen da arazoa, igual. Neguen goize. Neguen da arazoa, neguen berandu da. Ordua finkatu behar da? Ordua izan behar da? Betirako ez da bezartuta. Bada gero aldatzea, baina printzipioz bai finkatuta aldatu behar da. Zer bestela ez dago eratuta. Batzordeak eta zingarazi lanean. Pasaleike, nioz pasarako, azkeneko bilkura izatea gaueko 10:00, gure esan, edo zehonek egiteko batzordea, bai. Zehonek alkargatzean doaz eta pasaleike. Danak egiten dugu egun berdinean. Kontuan hartzeko. Bueno, askoaren zolan orduan eta gero ikustu. Ez. Arrazalena. Ez dakit. Guk gehien bat esaten genuena arratzaldetik goizera pasatzeko zen kontziliazioagatik azkenean. Hainbat arratsalde ematen ditugu hemen, batzartuta, gure artean, elkarteekin, jenerekin eta bar, eta batzordeak oso luzeak dira horrek izan. Igual goizez izango direteko eramangarriagoak. Goizeko mantendu alda, benetan interesatuta badalima dago pertsona hori edo. Ez gara, hasi baino, hasi berrizikeak hau, garratzitzetan, eta gero, garrantzitsuago dago edo. Ezoizko batzorde moduan deitu arratzaldez. Ezoiko batzorde hori ez da edukiko ezoiko plenoaren edo osoko bilkuraren izaera bera. Ezoikoetan gonbidatu horiek ez daukat hitzik. Aditu berdere. Aditu berda. Ez dakigu, karo. Lehena jakin izan ezkero jaldez aurretik begiratuta. Auki genezake. Bueno, baina txoin, Alberto. Plenoetan ere ez daukat hitzik. Oiek, euskarak eta galderak atalean ez dute jendartekoak bereiten, gero amaitzen danean, nik grabadorak entzen danean, beti godidez galderak jendenak. Naiz eta ez oiko. Hori egin aldala. Ezoiko hien dei hori, ikusten danean igual jokatu alda horrekin. Igual goizeko ordutegi hori finkatu, eratuta egoteko batzordea, hasiera-hasieratik, eta ikusten danean oso gai mamitsua edo oso gai potoloa, jendearen parte hartzea behar dan hori, eta arratzaldeak argitatzen badu parte hartzea handiagoa, jokatu alda ordu aldaketa horrekin. Ez dakit. Ez dago problemarik. Goizez hasi eta arratzalde sakaba. Hasi, ikustu. Bai. Ez que bere beten tabat. Bai, ez da genako problemarik. Ez que jakin barik zelan kudeatzen den batzorde ireki bat ezin dugu jakin, baina, printzipioz, ez da genako arazorik. Bale, Iker? Orduan, iraunkorrak goizan hasiko direz. 9:30. Eta gero 9:30 iraunkorrak. Eta... Ezoizkoak arratzaldez deitu ahal izango dira. Hau? Bale. Onartu dago? Bai.
denak eman behar. Vale. Bat, ogasuna enplegua, Ogasun, hezkuntza enplegua, hezkuntza, eta kultura. kultura. Bigarren, ingurugiroa, kirola eta turismo. Hirugarrena, obrak eta zerbitzuak eta nekazaritza. Laugarrena, hirigintza, gazteria eta euskara. Eta bosgarrena, gizarte zerbitzuak, osasuna eta berdintasuna. Gero, presidenteak proposatzen da. Lehenengokorako presidentea ni neu eta bokal modura alderdi bakoitzeko ordezkari bat. Ez dakit, zein. Banaketa leku bat. Lehenengo horretan ni neu? Bai, Alberto lehenengo. Ogasun lehenengo. Ogasuna da enplegua, Iñaki. Eta Iñaki. Eta hezkuntza eta hori, nire? Vale. Bigarrenean, presidenta Nekane Garmendia eta bokalak. Alberto. Alberto, personaldik. Obra eta zerbitzua. Ez ingurugiroa. Ingurugiroa, kirola eta turismo. Hori neu. Berdin da, gero danak egiten duz batera, Bai, gero guztiak edat. Bai, gero guztiak goaz batzordetara, baina legez esarri behar direnez, formalismo hutsa da. Obrak eta zerbitzuak, presidentea Jonander. Amaia, ni. Bokalak Amaia, eta? Iñaki. Hirigintzan presidente Aitor. Eta bokalak. Alberto? Alberto, Hor? Miguel? Baten bat eta besten beste. Miguel. Vale, eta gizarte zerbitzuetan, presidenta banintze. Eta bokalak? Amaia? Hombre, hau, nahiz eta danok etorri, egia da erabaki garrantzitsuenak. Hacer bulto no hay problema. Talde politiko moduan, komisio bakoitzean, eta komisioetatik aparte batzarrak egon direzenean, beti deitu da komisio horretako zinegotzea. Nahiz eta denak metatuta egon, azken finean, arrazoia da ikozu, ez dire danak egon behar, danak egoten direz. Batzordeetan, danak egon izan gara, eta gero, gai espezifiko baten inguruan lan egin nahi izan dugunean, arduradun horreri ditu zaioan den loketzetik, eta orduan asmoa zen horrela lan egiten jarraitzea arintzeko. Bale, hau, informazio batzorde iraunkorren partetik. Bai. Dana legoke, ja. Iraunkorren, bai. Bai. Eta ez iraunkorren partetik, asmoa zen proposamena jarraitzea Gatikako APO batzordearekin eta Gatikako Eskola Berriaren batzordearekin. Hor ez dugu parte hartzeko posibilitatea. Bai, lehenengo orain galdetuko duzuet, ia ados bazaudeten honetaz, ez iraunkorra honetaz. Bai? Bai. Eta horrela izanik, presidenta ni bietan, eta gero bokalak alderdi bakoitzeko. Apone Amaia eta eskolan Alberto. Eta bestea? Apon Mikel. Hor, badauz leheneko? Ez, alderdi Ez erotik arrenez.
gero da... Alderdi bakoitzeko bokal bat, batzorde irankor bat bakoitzean. Lehenengo Iñaki. Vale, Amor Iñaki. Eta eskola berrian nik. Irankorden funtzionamendu aldetik, izango da plenoa baino amago zegoen lehenago, izaera irankorra. Bai, bere bai. Ez irankorren funtzionamendua irankorren antzera, 15 egun lehenago, eta deituko dira gai hauetan zerbait dagoenean, antzeko. Honeri buruz, bezala bat eskatzen gunuke, Orduan biak 15 egun. Zuen esku goten da, baina normalean deituten da eskue al limite. Kasu askotan, errakuntzera bat edo badago emaila bidali gara, ni al limite, osea, fuera del limite. Horregatik, gure neuke gutxienez, astelenatan izaten dalez deia guztenatan egiteko, aurreko barikuan egitea, gueltzat, dana bideratzeko eskubide hobea egitea da. Asteburuak ere badira dia esagir. Bai, esan gurote, azken baten barikuan dozenean, praktikamente diseinatuta dago komisioa. Bueno, batzuetan egon gara azkenengoko momentu larko bat eta edo falta izan dalako, baina printzipioz zaiatuko gara. Inoz ez du jarri arazorik azkenengo orduan sartzen bada gauza bat berria, edo ez duguna dokumentaziorik, edo dena dala. Obrean zerrendak eta horiek azkenengo momentuan izaten dira, eskertuko genuke hori egitea. Informazio batzorden inguruan, dena jasota gertu da? Ez dakit atal honetan da, edo non, ikusten dugu ez irankorrak hori Gatikakoa eta eskola berriaren batzordea. Badakite plataformarekin hartu eman zuzena badagoela. Horri ezin zaio emon komisio edo batzorde itxurarik, edo hori egiteko asmoa da, edo... Pentsatzen egon gara gu ere bai, eta zuokaz hitz egiteko formalismo hutsa da egia da, plataformarekin daukagun batzorde eragingarriagoa da, ze zuzeneko zerbait da, eta horregaitik sortu genuen arinagoa izateko. Baina, bueno, zera formala emon nahi zaio, emon nahi bazaio, eratu dezake. Da galdera inoiz hori egiteko asmorik ondan, edo hitz egin dan plataformakoekin? Ez dugu bereiekin hitz egin, baina bai buruan geneukan gaurko eguna zala eta ez dela basookaz hitz egiteko. Hori konsulta berlaitik eurekaz, bere? Ze igual eurek ez da nahi instituzionalizatzea roioa, edo erdegit, horre... Ez que nik ez dakit eure zelan pentsatzen dut. A ber, gauza ezberdinak izan daitezke. Esan nahi dut, Errezelektrikako proiektua, udalara datozen gauzak, udalan tratatzen dugu, eta beraz sortu genezake batzorde espezifiko bat proiektuaren inguruan. Proiektuaren inguruko gauzak hirigintza barruan tratatu izan ditugu orain arte. Hirigintza izan daiteke, ingurugiro izan daiteke. Bai, zeharkakoa da, bai. Ni bera hor nago komisio berezi bat sortu behar liteke horretara. Sortu daiteke. Orain arte tratatu dugu beste batzorde baten barruan, gai ordenean, joan da inoz, plataforma esparkatu. Proiektuen inguruko gauzak hitz egin, eta gero aparte, daukagu batzorde hori eratuta plataformakoakaz, harreman zuzena izateko, informazioa elkarbanatzeko eta bat. Gauza batek ez du bestea kentzen. Baina sortu genezake batzorde berezi bat, proiektuarena, bai. Bale, beste batzordez irakur bat orduan sortuko dugu. Uraspiko interkonexioaren batzordea. Uraspiko interkonexioaren proiektuaren batzordea. Zeu zer bada kontitako, besteak azala. Bai. Irakurrek ez dakate horako maiztasun informazioa datorrenean betzen ditu. Bale.
Horretan, presidenta nien dugu baita ere. Azken finean, aktan garrantzitsuna jaso behar da. Ez da diario sesio bat egin, gara esaten. Eta bokala? Alberti izan da. Eta nio. Hauek izango lirateke batzordeak, bale? Hurrengoko puntua. Alkatearen soldataren onarpena eta jornada. Gure proposamena da alkatearen liberazioa eskatzea eta ez zaio espreski errenuntziatzen liberazioari, baina oraingoz ez da liberazioa eskatu. Hemen guk ulertu dugu 5. puntu alkatearen soldataren onarpena hori argi eduki dugu. Eta jornada horrekin zenbateko aitortza eduki beharko lukeen alkateak hemen edo dimentsio bat egon egunean zenbat ordu edo holako zehozar eskatzen zaigu onartzea hemen edo hori da zalantza. Gatika bezalako herri batek zenbateko liberazio eduki beharko lukeen alkateak hori eskatzen zaigu onartzea? Nik ez dut ulertzen, informatzen horretarako informatu behar du zer kolekietu batek, idazkariak edo interventorak edo dena. Horrek jornada dino dedikazioa sortutua da partziala. Eta bere garaian, hau 2015-etik dator baita ere, eta bere garaian arteko legegintzaldia baino aurrekoan, Jesus Mari Zagon alkateak dedikazio osoa zeukan. Baina, kasu honetan, berak proposatu du, 2015-eko plenan arrazoi batzuk egon ziren, bateraezintasun ekonomiko bat zegoen, eta bateraezintasun ekonomikoari dedikazio bat dago. Zezuk ezin baduzu jaso, ezin duzu dedikazio bat dugu. Bateraezintasun baten inguruan. Ez bada eragik hartzen dedikazioen inguruan. Eta? Bat ez ez. Azken finean da puntua. Gauza hauek bateraezintasun kasu hauek orain pleno horregatik dago kasu. Zaututa, baina berak esan du liberazioa momentuz ez dut Baina hau edozein momentutan hau daiteke. Ez dagoelako errenuntziarik horretan. Ulertuta. Gure aztenik egingo gara, baina lehentzen. Seigarren puntua, alkate ordeak izendapenen berri emotea. Gure proposamena da, alkate orde zala izendatzea, lehenengoko alkate ordea, Onitza Bezaga Bilbao, eta bigarren alkate ordea, Aitor Arteta sartu izan. Honek bozkatu egiten dira, ala berri emotea. Hurrengoko puntua, korporazioaren ordezkariak izendatzea bere kompetentziazko diren organu kolegiatuetan. Badakigu, zerrendatuko ditut, zeintzu organu kolegiatuetan ordezkaritza daukagu. Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoan, Haurreskola Patzuergoan, UEMan, Uribe Butreko Mankomunitatean, Eudelen, Euskal Fondoan, Jataondo Landa Garapeneko elkartean, Gatikako Eskola Kontseiluan eta Udalbiltzan. Zunek dira seguru. Jataondo, Euskal Fondo, Eskola Kontseilua. Udalbiltzan. Eta proposamen bat pasatu diogu alderdi biei, ez dakite ados
badauden ala ez, proposamen osoa egiteko edo bakarrik egiten dute gure proposamena. Ez nahizen du horrein ez dizin da proposamena. Kontako dutzuet? Bai, gitzu da. Bale, Bilbao Bizkaia Urpatzuekoan ordezkari bakarra daukagu eta horretan titularra ni nago izatea eta nire ordezkoa honintzen. Haurreskola Patzuergoan ordezkari bakarra daukagu eta titularra ni nago izatea eta nire ordezkoa bilduko zinegotzi bat. Ueman 2 ordezkari ditugu. Bata Aitor izatea eta bere ordezkoa honintze eta bigarrena bilduko zinegotzi bat. Uribe Butroeko mankomunitatean baita ere 2 ditugu eta titularra ni neu eta nire ordezkoa honintze eta bigarren ordezkaria bildu. Eudelen bakarra daukagu titularra ni eta ordezkoa honintze. Euskal Fondoan bakarra daukagu eta titularra GTI izatea. Jata Ondo Landa Garapereko elkartean bakarra daukagu eta titularra Nekane eta ordezkoa Aitor. Eskola Kontseiluan bakarra daukagu eta titularra ni eta ordezkoa honintze eta Udalbiltzan 2 ditugu eta titularra ni eta ordezkoa Jonander eta bigarren titularra GTI izatea. Hori da proposatzen genuena. Duela 4 urteko proposamenarekin ezberdintasun bakarra izango litzateke Uribe Butroeko mankomunitatea eta Udalbiltza. Guk badakargu ez kontraproposamena, baina bai ikusten dugu bigarren titular horretan Uribe Butroeko mankomunitatean gertuago ezagutuko dute GTIkoek gu baino igual berri sartu garelako honetan eta gure proposamena da ia posible da zebek Uribe Butroeko hartzea eta geuk Udalbiltza. Zena ikusten duzu proposamen hori? Ni berdin da uste, baina asuntoa da Udalbiltzara Jon edo ez Jon da hemen asuntoa. Joten bagara eta parte hartzen badugu Jon, berda? Eta berdin da joatea bat edo 2 laguntzen edo dena. Eta ordezkari bat bakarrik agertzen da, baina... Udalbiltzan 2. Bai, baina, bueno, zan nahi dut 3 joaten badire berdin da, haure poso. Hori ez da arazoa. Horiku, botoa jartzerakoan, 2 bakarrik egon gara. Hemen asuntua da, Uribe Butroeko rolloa gu ez dugu ezagutzen ezer bere. Eta ez du ikusten argi bere asuntua eta parte hartzea guretzat ez da gero ordezkari izan beharren ordezkoa izango gara. Ulertzen? Kasu honetan, bigarren titular, ordezkari, pasadan legealdian ere ordezkari bat izan duzue eta batzar guztirako deia egin zaio, baina ez da joan. Claro, es que... Claro, hori da, ez da joan. Bai, ez. Ordezkaritza daukazuenean deialdia jasoko duzue, baina, claro, hor bateko konpromiso bat izan behar da. Asuntua joaten. Hori da GTIk ordezkari bat izan du Uribe Butroeko mankomunitatean, aurreko legalean eta artekoan baita. Nik ere esan dagoena, Udalbiltzara joan nion da bada. Eta GTIk problemak edo baditu bere ordezkaria bere titulara errateko gu prest gauz Udalbiltzara joatea. Esan dute lagundu beharra ere, orain hartu ere bi egon gara. Por esto que aún no era buena expliqué, o conponce bastante.
Bale, eta mankomunitatera baita ere bai? Bai, antzeko probleman dauz. Bai. Hori da, ordezkari. Bale, orduan jarriko ditugu izenak, bale? Haurreskola patzuergoan, ordezkoa, nire ordezkoa kasu honetan, bilduko izango litzateke, nor izango litzateke? Haurreskola patzuergoan, bai. Badokazu batzarraturen astean, zinezioan. Ez da dut zara. Jarraituko zuen da mesatez. Bale, bueno, Bilbao Bizkaia patzuergoa, titularra Lehizuri, ordezkoa Onintze. Eskola Onintze. Haurreskola patzuergoa, Txoina. Eskola titularra Lehizuri, ordezkoa Alberto. Uema, titular bat, Aitor. Titular bat, Aitor bai? Eta bere ordezkoa Onintze. Ordezkoa Onintze. Eta titular bi. Titularra bai? Alberto. Eta bere ordezkoa Amaia. Perfecto, bueno, eta. Vale. Uribe Butoleko mankomunitatea. Titular bat Lehizuri. Titularra Lehizuri bai? Ordezkoa Onintze. Eta bigarren titulara. Titularra bai? Amaia. Ordezkoa Mikel. Ordezkoa Mikel. Bale, ez da. Eudel. Titularra Lehizuri. Ordezkoa Onintze. Euskal Fondoa. Titularra Mikelek eta Eta nire ikustitu. Hasi berzala Eusiartxe. Eusiartxe. Nahi baduzu zure ordezko mekanen jarri nik uste behar ez duela bera. Zuk esan, zu badakigu oso kontzientziatuta zaudela gai honekin eta horregaitik. Honek badeki interesa zarean bere? Ez dikikari. Interesa bateko gu. Gu baino gehiago dakin pertsona bateke hori hartzea. Ekin bai aurrekontua behar dugu. Hori lortzen badugu eta aurrekontua dago proiektua egingo ditugu. Bueno, interesa behar ditu zu Akuilu eta gero arlo horretako presidente izango dena ordezkoa. Ikusteko zenolako beharrak edo arlo horretan aurrekontuetan. Bai, beharra azkenean hemen erabakitzen da, eta deko zer ikusi aurrekontua ze destinatzen dugun kooperazioa eta ze ekintzak egiteko asmoa dekogun edo herriari bideratzeko zeu zer bere horre ez dakit igual beste jente bateaz egin behar da bero, Amaiagaz edo ekarteko egoten dira Euskal Fondoa normalean izaten ditu ikusaldiak edo notakit. Bai, horretik Nekane Saharara joan da, aurten eta... Bai, aparte de pertsona bera joatea, dagoz beste batzuk merkeago direnak egiteko eta herrian kontzientzia aldetik asko... Itzaldiak eta bai. Itzaldiak eta, bueno, egiten da adibidez kuadro pilo bat, monografikoa, ez dakite, bomba laparen eragina Gasteizen espalek egiten dituenak justo gure gobernuaren alboan. Eta horre gauzak, apurrete ikusi behar dugu zelan bideratu horrek ezagutzak ez. Zure esku, Mikel titularra eta... Mikel titularra? Ez, Nekane. Nekane? Bai, arroz basaudete. Ordezkoa Nekane. Venga, horren bat. Bale, Jataondo landa garapenerako elkartea. Jataondo, bai? Titularra Nekane. Eta ordezkoa Aitor.
Espainiko. Beste. Eratutako eskola kontseilua. Eskola kontseilua. Titularra ni. Naizuri. Eta ordezko. Onitz. Beste bat. Badago zein dago ez? Udalbiltza. Titularra. Bat ni. Eta bestea ordezkoa Jonalde. Ordezkoa Jonalde. Bigarrena, Bilduk esan du ez, edo GTI-ri oprezitu diogu, baina... Udalbiltza. Ni prest nago, joteko edo etxean geratzen du. Bale, jarri Mikel eta ordezkoa. Mikel eta Lor.